Enpresekin jokatu behar dugun papel honegaz, Zulaibarren oso konprometituta gagoz. Pertsonei, zein enpresei emoten dut segun guztian, eraginkorrak izateko apustua berritu dugu. Hau da, gure erronka argia gizarteari emoten dut segun balioa handitzea da. Gaurko eguna, egun berezia da Zeamiztarrontzat, eta orokorrean Arratiarrontzat. Zulaibarreko historian, seguruenik, beste data garrantzitsu bat izango da. Bere egunean, 1955ko azaroaren 11an, izan zen modukoa. Momentu aretan, askok ez zeben pentsauko, hain esanguratsua izango zanik egun hori. Zulaibar campus hau berriro bere sasoi onenetako moduan, Arratia eta inguruko enpresa askorentzat oinarri, zutabe, garrantzitsu bat izango dalakoan dago. Baiarako egoera sozioekonomikoari bultzada bat emongo deutzuna. Niretzako importante izaten da zelan Arratian berton diseinatu eta bertorako proiektu bat dela. Eta hori importantea da. Berton diseinatu eta bertora begira eginda. Arratiak beraz, industria izaten segitu behar da. Horretan, dudarik ez daukagu, ezta? Bertoratu gai izan danok. Industria aurreratu, hori bai, lehiakorra eta kalitatezko lana emoten dauan industria zuzen. Eskualdea pertsonen berdintasuna eta bizikalitatea hori zen behar da helburue. Talentua eta formakuntza hemen Zulaibar campus honetan hori da bidea. Industria eta kalitatea lortzea orekan sakonduaz Errota Fundazioarekin batera, aukeren berdintasuna herri eta auzoetan mugikortasunarekin, digitalizazioarekin, hori da klabea, esan bezala, pertsonak.